Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zelan egiten den jatezen zuzenketa. Baina jatezen zuzenketa saldu baino lehenago gauza bat argi utzi behar dugu, bai? Bueno, hemen ikusten duzuen bezala, jarri dizuet, hemen daukagu banaketa binomialaren grafikoa eta hemen banaketa normalaren grafikoa. Bai? Eta, gelan askotan esan dugu, banaketa normalean, balio zehatz baten probabilitatea 0 dala. Hau da, nik jartzen baldin badot, imaginatu jartzen dodala, x txikiago edo berdin, 20 izatearen probabilitatea. Hogei hemen baldin badago, probabilitatea hau izango litzateke hemen marrasten ari nazen eremu honen azalera, ezta? X txikiago edo berdin 20-ren probabilitatea edo x 20 baino txikiagoa izatearen probabilitatea berdina da. Berdina da, ze 20 zenbakiaren probabilitatea izango litzateke 0. Zenbaki zehatz baten probabilitatea 0 izango litzateke. Zergaitik gertatzen dago, begira. Zer gertatzen da nik txikiago 20 jartzen baldin badot. Hau da, berdintza jartzen ez badot. Berdintza jartzen ez badot, 20 ez dot sartzen, baina 20 baino txikiagoak diren balioak bai. Eta banaketa normalak zenbaki hamartarrak onartzen dituenez, zein izango litzateke 20 baino txikiagoa dan hurrengo zenbakia. Segurazki hor alboan dagoena, eta hau izan zitekeen adibidez 19,9. Baina infinitu hamartar sartu daikegu zenez, ze desberdintasun dago 19,9 eta 20-ren artean. Ez dago apenas desberdintasunik. Hau da, 20 hau hor egotea, barnean, tarte honen barruan egotea, sartzea edo ez sartzea ez da esanguratsua. Baina zer gertatzen da banaketa binomialean? Begira, nik hartzen baldin badot x txikiago edo berdin 20 eta imaginatzen baldin badugu 20 hemen dagoela, orduan, gogoratu banaketa binomialak ez dituela hamartarrak onartzen, bakarrik zenbaki osoak. Orduan hartu beharko genduan 20 eta 20 baino txikiagoak diren balioak. Baina esaten badugu txikiago 20 bakarrik, orduan 20 ez dugunez hartu behar, urrengo balioa, onartzen dugun urrengo balioa izango litzateke 19. Eta hemen badago salto itzela, hau hemen badago desberdintasuna. Orduan, bi hauek banaketa binomialean desberdinak dira. Hau da argi izan behar dugun kontu bat. Orduan, zer gertatzen da, banaketa binomiala normalera hurbiltzen dugunean, hau kontuan izan beharko dugu. Hau da, tartearen muturra sartzen dan edo ez dan sartzen kontuan izan beharko dugu. Eta zuzenketa txiki bat egin beharko dugu. Hau da, nik imaginatu banaketa binomialean esaten didatela, kalkulatu behar dudala x txikiago edo berdin 20 izatearen probabilitatea, bai? Eta, aldageia normalera hurbildu dut, eta orduan orain daukadana da x'. Orduan, binomiala normalera hurbiltzen dodanean, ziurtatu behar naz kasu honetan 20 balioa sartzen dodala. Eta orduan, zer da egiten dodana 20 balioa sartzen dodala ziurtatzeko, hartzen dut 20 baino pizka bat gehiago. Hau da, hartzen dut 20 baino pizka bat handiagoa dan balio bat, egitzen deutzat balioari 0,5 eta orduan kalkulatu behar dodan probabilitatea izango da x', hau da normalera hurbildutako aldagaia, 20,5 edo 20,5 baino txikiagoa izatearen probabilitatea. Moldaketa oneri edo zuzenketa oneri esaten zaio jatezen zuzenketa. Eta da egiten dugun zuzenketa kasu honetan ziurtatzeko 20 hori sartzen dugula. Imaginatu daigun orain, eskatzen digutela x txikiago 20 izatearen probabilitatea. Orduan, begira, kasu honetan 20 zenbakia ez dugu sartu behar. Orduan, zer da egingo duguna? 20,5 hartu beharrean hartuko dugu 19,5. Hau da, utziko dugu 20 balioa kanpoan eta hori lortzen dugu 0,5 txikiagoa dan balio bat hartuz. Orduan, izango genduan x' txikiago 19,5. Horrela, normalerako hurbilketa egin ondoren, balio honek ziurtatzen digu 20 hori kanpoan uzten dugula. Orain ikusiko dugu hurrengo diapositiban adibide batzuk eta ia argi geratzen da. Egingo ditugu ariketa hauek eta adibide hauek egiten ditugun bitartean joango gara formula orokorrak ateratzen. Bagoaz lehenengoarekin, esaten du x txikiago edo berdin 20 izatearen probabilitatea. Imaginatu daigun 20 hori hemendik kokatuta dagoela, bai? Orduan,
hogei edo hogei baino txikiagoa izatearen probabilitatea izango litzateke hau dana, bai? Zer gertatzen da, hurbiltzen dugunean normalera, eta orduan, x hori bihurtzen dugunean x prima, hogei hori ziurtatu behar gara barruan geratzen dela. Orduan, hartuko dugu hogei baino pizkatxo bat gehiago, eta horrela ziurtatzen gara hogei barruan dagoela. Beraz, geratuko litzaiguke x prima txikiago edo berdin hogei koma bost. Orduan, formula orokortzen baldin badugu, esan dezakegu x txikiago edo berdin k agertzen denean, aldagai hurbildua izango dela txikiago edo berdin k gehi 0,5. Venga, bagoaz hurrengo adibidearekin. Esaten digu x txikiago bost izatearen probabilitatea. Imaginatu daigun bost hori hemendik kokatzen dugula, hemen dagoela, bai? Orduan, x txikiago bost izatearen probabilitatea izango litzateke, bost baino txikiagoak direzen balioen probabilitateak. Baina kasu honetan bost kanpoan dago. Ikusten duzuen bezala berdintza falta da. Orduan orain normalera hurbiltzen dugunean, aldagai hurbildua x prima jarri beharko dugu txikiago 4,5. Bai? Horrela lortzen duguna da bost hori kanpoan geratzea eta orduan hartzen dugu bost baino txikiagoa dan, pizkat txikiagoa dan balio bat. Bai? Orduan hemen ere formula orokortzen baldin badugu, horrela geratuko litzaiguke x txikiago k izatearen probabilitatea izango litzateke x prima txikiago k-en 0,5 izatearen probabilitatea. Bagoaz hurrengo adibidearekin. Kasu honetan esaten digute x handiago edo berdin lau izatearen probabilitatea. Demagun kokatuko dugu lau adibidez hemen. Bai? Orduan, lau edo lau baino handiagoa izatearen probabilitatea izango litzateke lautik aurrera, bai? Baina lau hori ere barruan izan behar dugu, hau da, barruan geratzen dela ziurtatu behar gara. Orduan, barruan geratzen dela ziurtatzeko hartuko dugu, hartzen dugun tartearen beko mutur hau, izango da lau baino pizka bat txikiagoa, hau da, 3,5 hartuko dugu. Orduan geratuko litzaiguke, x prima handiago edo berdin 3,5. Eta formula orokortzen baldin badugu, horrela geratuko da. X handiago edo berdin k izatearen probabilitatea da x prima handiago edo berdin k-en 0,5 izatearen probabilitatea. Bagoaz hurrengo adibidearekin. X handiago berrogei izatearen probabilitatea. Kokatuko dugu berrogei nonbait, adibidez hemen. Eta orduan, x handiago berrogei izatearen probabilitatea izango litzateke hau. Baina, kasu honetan, berrogei kanpoan utzi behar dugu. Orduan, berrogei kanpoan uzten dugula ziurtatzeko, hartuko dugu berrogei baino pizka bat handiagoa dan balio bat. Horrela berrogei kanpoan geratzen da. Orduan, kasu honetan hartuko genduan 40,5. Orduan, geratuko litzaiguke x prima handiago 40,5 izatearen probabilitatea. Eta formula orokortuta, izango litzateke, x handiago k izatearen probabilitatea dala x prima handiago k gehi 0,5 izatearen probabilitatea. Bagoaz orduan azkenengo adibidearekin x berdin 10 izatearen probabilitatea. Normalean egongo bagina, balio zehatz baten probabilitatea badakizue 0 dala, baina kasu honetan binomiala da, x da banaketa binomialaren aldagaia, eta orduan probabilitatea hau ez da 0. Ikusi behar dugu zein dan probabilitatea. Imaginatu x berdin 10 hemen dugula, hau da 10 aldagaiak 10 balio hartzen du hor, eta orduan normalera hurbiltzen dodanean nik ikusi behar dut zenbatan zelan kalkulatu balio horren probabilitatea normalera hurbiltzen dodanean. Orduan nik normalean tarte bat sortu beharko dut. Normalean, banaketa normalean beti kalkulatzen dugu tarte baten probabilitatea. Orduan, sortu behar dut tarte bat 10 balioa barruan uzten duena. Eta izan beharko da, tarte hori alik eta txikien, alik eta zehatzen izateko. Orduan, zein da hartuko dudan tartea, oso txikia izan daiten eta 10 barruan geratu daiten, hartuko dudan tartea izango da 9,5, 10,5. Orduan, aldagaia normalera hurbiltzen dodanean, kalkulatu beharko dodan probabilitatea izango da x 9,5 baino handiagoa izatearen probabilitatea eta aldi berean 10,5 baino txikiagoa izatearen probabilitatea. Horrela kalkulatuko genduan balio zehatz baten probabilitatea. Formula pizkatolan orokortuta, izango litzateke x berdin k izatearen probabilitatea dela x prima
handiago edo berdin k-en 0,5 txikiago edo berdin k gehi 0,5 izatearen probabilitatea.